Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren gaitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beriz zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Jesus jauna diurratuak salbatzera bidalia, erroki jauna. Jesus jauna bekatari egitera etorria, Kristo erroki. Jesus jauna gure aldeko doitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erroki jauna. Erroki dakigula, jainko guztiz antzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, orain aldinoak bukaraziz, gerokoen hasiera erakusten duzu. Egizu arren, Mikaela zure sarritzariaren anima, zu giraturik, betiereko salvamenan parte izatera iritsi badila. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez zure bide eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoloaren epistolatik. Zenide maiteok, guk ondatik dakigu, bihotzatik bizira aldatu dela. Zenideak maite ditugulako. Maite ez duena eriotzan dago. Bere zenidean gorroto duena gizon hitzailea da. Eta badakizue gizon hitzailea ez daukala berera betiko bizirik. Hontan ezagutu dugu jainkoaren gaitasuna. Harek bere bizia eman baitu gugatik. Guk ere gure bizia eman behar dugu zenideentzat. Jaunak izan. Jesucristoren evangelioa San Mateoren ingurutik. Aldi hartan, jende taldea ikusirik mendira igo zen Jesus, eta eseri zenean bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak gogoz behartsu direnak,
Beren aduteta zeruetako erreinua. Zorionekoak, hotzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak, postuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak pakegileak, jangoikoaren seme esango gaizaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek, nigatik birauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuentzat esaten dituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Jesusek erakutsitako doktrinan badaude bi gauz oso toki berezia daukatenak. Askotan Jesusek aipatzen dizkigunak. Lehenengoa eta printzipalena maitasuna. Maitasuna da dudik gabe kristautasunean dagoen gauzarik nagusiena. Jesusek nahi du maitasuna izagarrian kristauon ezaugarririk nagusiena, elkar maitatzea eta gaineko pertsona guztiak maitatzea. Errukitsuak izanez, barkatuz, lagunduz, maitasuna dituen dimentsio guzti horietan. Eta beste errealitate bat, Jesusek askotan aipatzen duena, da zoriontasuna. Hain zuzen ere, oraintxe, zut berri dugu ebangelioan konsideratzen da Jesusek egindako hitzaldirik importanteena bezala. Zoriontasunen hitzaldia. Jesusek ulertzen eman nahi digu jangoikoaren borondatea gu zoriontsu izan gaitezela da. Bi gauzak gainera lotuak daude, elkar maitatzea eta zoriontsu izatea. Azken finean, jangoikoak nahi du zoriontsu izan gaitezela ez bakarrik pertsonalki baita ere, baina baita ere nahi du sozialki zoriontsu izan gaitezela. Ongi bizitzen elkarri lagundu dezakegula. Horregatik, pentsatu behar dugu baita ere, Jesusek erakutsitakoa ez dela bakar-bakarra mundu ontarako balio digu. Elkar maitatzea mesede handia egiten digu, ezinbestekoa dugu. Zoriontasuna baita ere behar dugu eta irrikatzen dugu eta jangoikoak nahi du mundu ontan zoriontasun horren parte bat goza dezagula. Baina egia da, erabatekoa ezinezkoa dela. Guk eta gure inguruan dauden gora berek ez diguten zuen erabat zoriontsu izaten mundu honetan. Baina Jesusek horregatik hitz egiten digu betiereko zoriontasunaz. Gu egin gaituen jangoiko onak denoi eskegi nahi digu zoriontasun hortaz. Eta heriotzaren ondoren dagoen bukaerarik gabeko bizitza horretan erabatekoa eman nahi digu jangoikoak. Horrekin Jesusek ere itxaropena, bakea, lasaitasuna, konfiantza, horiek denak ulertarazi, sentiarazi nahi dizkigu. Hobeki bizi gaitezen, itxaropentsu bizi gaitezen, gure jatorria eta gure helburua zein diren kontutan izan da. Gaurkoan, Mikaela despeditzea tokatu zaigu. Leitzako zarrena. Gauza ederra da, 1921 urtean jaiotakoa. Oso egun gutxiratik ez daiatu 1 urte kunplitzera.
baina gure esperantza zeruan dagoela ospatzea. Pentsatu behar dugu, holako bizi luzeak, gogorazten digute nolabait ere, bere belaunalditik areago dijoa zen pertsonak. Eta ikaragarri aberasgarria da holako pertsonena bigartu egotea. Mikaela gainera, esaten ezari azkenen arte, eraki egin dela. Ez da denbora asko azkeneko aldian komunio ematen joan zenean, eta bere urtotxikiko sukalde hartan, zenbat orazio egin izan, dute ditu sukalde hartan, haintxe hartu nindun eraki. Eta pentsatu behar dugu, hain zuzen ere, lehengo jendeak, gure herrietako eta gure basabietako jendeak nolakoak izango diren ezagutzeko holako ejemplu erarrak izan ditugu gartutik. Euskalduna, langilea, ohorra eta fededuna, fede sakonikoa. Horregatik, eta batez ere Jaungoikoaren erroki hori mundu hontan fedearen bidez ezagutu duen gure senidearentzako, Mikaelarentzako, eskatzen dugu Jaungoikoari orain berak begiz begi ikus dezala. Berak ezagutu du txikitatik evangelioa ezagututa Jaungoiko egin dituen Jaungoikoa ona eta errokitsua dela. Orain ohartuko da guk imaginatu dezakeguna baino are errokitsuagoa, are hobea dela Jaungoikoa. Eskatzen diogu bada Jaungoiko honorri, Mikaela bere alaba goiko zeruan har dezala. Eta mundu hontan hainbesteri eta etxekoei eta familikoei eta hainbeste lagundu dizuen gu bezala zerutik ere laguntzen segi bezala. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
eta baina eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaltzen dagoen mundu bezan. Eramazun maitasun osoa, Frantzisko eta Santorekin, Frantzisko gure zailekin, eta bizizan guztekin batean. Gogoan izan jauna, bizeko itxaropenean joan diren gure zibilean. Ikela eta gure indarrak. Aritzazu zeure anpeganen ari. Errukizak izigua den evoluzio, betiko bizitza ikusi dezagun. Amoikaren ama Maria Dumazarekin. Bere senak, Jose Santorekin apostolu, San Durekin. San Miguelekin eta gizan guztietan zure eskide izan ziren Santorekin. Haekin batean gora zuetzago. Jesucristo, bezenearen bitartez.
Azken aldi batez maia, urdo txikin sortu zinen, nola kabian elaia, Frantzisko egin zenuen, gaztetxotan senar gaia, bost seme alabekase, zuten zure amanaia, baserritar izan zera, gaur behizein bihar hartzaia, emakume langilea, ausarta eta alaia, luzea bezain ederra, izan da zure bidaia, gainean begiak izteko, iritsi zaizu garaia. Bizitza osoan zehar, babes bat izan genezan, jakin duzu noiz isildu, noiz itziaz xamur bat esan, zuri ikasi dizugu, humil izaten lidertza, ulermenta barkamena, ez ezkutatzen despensa, izan zara pilare bat, etxeko bizikidetza, sendiaren zatabaro, malgal bat nongo xoetza, familia elkartu bat, utzi duzu oinordetza, eta saiatuko gara, horrela jarraitu dezan. Heriotzarik ezean, bizitzak zer zentzu luke, inguruan zebilela, ongi zenekien zuke, ekainean betetzea, zenituela urte, goxo joan zara, eta pakean guk uste, naiz begiak gorrituta, negar premia baitute, zeinen polita izan den, eskertu behar genuke, mutsune handi batekin, baina hainbesteren truke, agurri barre batez, esan nahiko genizuke. Naiz begiak gorrituta, negar premia baitute, zeinen polita izan den, eskertu behar genuke, mutsune handi batekin, baina hainbesteren truke, agur irribarre batez, esan nahiko genizuke. Eta familiaren izenean, eta parrokiaren izenean, eskerrik asko hau honea etorri zeraten guztioi, familiari, unen sakin hauetan laguntzera, ikaerari, azken
Ohitura den bezala, igandeko meza nagusiak ere, amaiketako mezetan, bereziki gogoan hartuko dugu berriz ere ikaerako esibidea. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa egin dezagun. Egizu jauna, kela zure sartzailea salbadea arki eta pagaren bizilekura. Beraren alde ospatu nahi dugu Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere ikaza izatera jainko guztiadunak aita eta semeak eta Espiritu Santuak